Nik uste hor oinarrixe dela kulturartekotasune. Azkenin ziberjazarpena landu izen deukiba programakin da bestela, baina ikaslik ikustie oso kultura desberdinetan arazo berdinek eta bizipen oso antzeku dauzkebela emate iso indar bat eta alde batetik eitebe empati hori piztu eta modu lerkorro baten ikusi ziberjazarpenan egoeri zein dan, eta gero bestetik ikusti ez, normala ez dala. Naiz eta kultura oso desberdinetan problema berdinek partekau, ez dala onargarrixe eta normalizazio hortatik ertetzeko aukera emateixe elkar ezautuz eta konpartiuz esperientziuxek. Askotan olako gaiak lantzen ditugunean, igual gelditzen da gehiago gelako eztabaida edo gelan hitz egiten dian gauzak, orduan izango liake pixkat hitzak, baina ekintzak azkenen izango liake proiektu honen baitan ikasleak eurak hainbat ekoizpen behar izan ditue. Izan galdetegi bat ikastolako realitatea ezautzeko eta diagnostikoain, sortu gida praktiko bat pixkate online nola seguru ibili, gurasoentzako ere olako beste gida bat azkenean nerabekin sare sozialak eta internet nola landu eta nola jorratu, orduan pixkat hori zaukan, ezta? Hitzak hitzeitia eta Jonek esan duen bezala, ez? Pixkat empatia eta jorratzia, baina ekintzak azkenean komunitate osoan eragin eta gero baita herrialde ezberdinen arteko kolaborazio hortan, denen artean ere eragin.